da Lukas Agirre gaztearen erailketaren inguruko epaiketa. Ostiralean epaimahaia eratu ostean, lekukoen testigantza sorta hasi da bigarren egunean. 2022ko abenduan hil zuten labankadaz 24 urteko Hernaniarra Donostian. 3 lagun daude akusatuta auzian eta fiskaltzak 22 urteko kartzela zigorra eskatu du birentzat. Bati giza hilketa egotzita eta besteari ezinbesteko laguntzaile izatea. Epaiketak datorren ekainaren 1 arte iraungo du. Abiadura handiko trena behin-behineko geltoki baten bitartez iritsiko da lehenbizikoz Bilbora. Halaxe jakinarazi dute azpiegitura honen eraikuntzarekin loturiko erakunde publikoetako ordezkariek gaurkoan. Aldi baterako geltokia abandon eraikitzea erabaki dute, 40.000 metro kuadroko ingurunean, Basaurini ordez, HTA Bizkaiko hiriburura aurreikusi baino lehenago iritsi ahal izateko data zehaztu ez badute ere. Hasiera batean lur gainetik pasako da, beraz, eta ostean lurperatuko dute ibilbidea. Idatzia aurkeztu du gaur goizean lehendakaritzan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak erretiroaren gutxieneko ordainsaria lanbide arteko gutxieneko soldatarekin pareka dezaten eskatzeko. Gasteizko hainbat kaletatik mobilizatu ostean erregistratu dute eskakizun halakoan, pasaden irailean eskaera berbera islatzen zuen herri ekimen legegilea Eusko Legebiltzarrak eztabaidatzeari uko egin ostean. Hala, gutxieneko soldataren zenbatekora iristen ez diren pentsioak Eusko Jaurlaritzak osa ditzan proposatu du mugimenduak. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 11ko albistegira. Etxebizitza politika publikoen aldeko kanpaina nazionala aurkeztu du gaurkoan EH Bilduk Bilbon. Agerraldi horretan izan da Xabi Alo. EH Bilduk agerraldia egin du Bilbon, bertan eledunak batu ditu eta Euskal Jendartearen aurrean konpromiso irmo hartu du ondorengo 10 urteetan etxebizitzaren arazoari aurre egiteko neurriak hartzeko. Peio Txandianok adierazi du merkatuan interbenitu behar dela espekulazioarekin amaitzeko eta horretarako besteak beste, 3 eskala administratiboak kontuan hartuko dituen herri ituna beharrezkoa dela. Euskal Herrian posible egin etxebizitza politika publikoen aldeko kanpaina nazionalari hasiera eman dio EH Bilduk Bilbon egin duen agerraldian, etxebizitzaren auzia 10 urtetan konpontzeko konpromiso hartu du koalizio subiranistak. EH Bildu beraz konpromisoa hartzen du gaur Euskal Jendartearen aurrean etxebizitza politika eramateko bere ekintza politikoaren eta instituzionalaren erdigunera. Badauzkagu herramientak, ez dago etxebizitza politika publiko bat eta bakarra arazoa konpon dezakena. Neurri asko behar dira, modu bateratuan, modu koordinatuan, aplikatuko direnak lurralde osoan eta 3 eskala instituzionalak ondo koordinatuz. Kontziente gara, denbora eskatuko du honek, baina uste du 10 urteko epean posible dela emergentzia habitazionalari buelta ematea. Horretarako ambizioa behar da, determinazioa behar da eta konpromisoa behar da. Etxebizitzaren krisiaren baitan EH Bilduk lan programatikoa, instituzionala eta soziala zabalduko du, egun Euskal Herritarren arazo nagusienetako bati konponbidea jartzeko. Ildo beretik Otxandianok adierazi du etxebizitzaren merkatua interbenitu behar dela. Eta interbenitu egin behar da, espekulazioa eteteko, etxebizitzak bizitoki izan daitezen eta azpiegitura estrategiko, azpiegitura sozial estrategiko bat eraiki dezagun, hau da, etxebizitza parke publiko handi bat jendearen eskubidea bermatzeko. EH Bilduren eledunak gaineratu du azkenengo hamarkada galdu dela eta erantzukizun politikoak badaudela eta ez dituela inork bere gain hartu nahi. Era berean EAJ eta PSren koalizio gobernua kritikatu du eta esan du PSek ezin duela eta EAJak ez duela nahi. Nafarroan bestalde aldaketa egon dela adierazi du Laura Aznalek, baina esan du etxebizitza politika ausartagoak behar direla. Urte hauetan guztietan esan dugun bezala aldaketa hori ez da nahikoa izan, salto bat egin behar da, etxebizitza politika ausartagoak, ambizio handiagoa behar da, eta paradigma berri
Horretarako, Nafarroan ere Euskal Herria Bildu bermea izango da. Nagore Alkorta Azpeitiko alkatea eta Oskar Matute Espainiako Kongresuko kideak ere hartu dute parte saioan. Ernaik laugarren kongresu ospatu du larunbat honetan Bergaran, 800 lagun baino gehiago bildu dira ikasturte osoan zehar prestatutako ekitaldian, eta bertan kongresu prozesuaren nondik norakoak azaldu eta hipotesi estrategikoa aurkeztu dute. Ernaik laugarren kongresua ospatu du larunbat honetan Bergaran. 800 lagun baino gehiago bildu dira ikasturte osoan zehar prestatutako ekitaldian. Bertan, kongresu prozesuaren nondik norakoak azaldu eta hipotesi estrategikoa aurkeztu dute. Amaiur Egurrolak ere hitza hartu du. Egungo testu inguruan, Ernaik gazte ororentzat tresna eta helduleku izan nahi duela adierazi dute. Haien esanetan, horretarako antolakunde zabal eta indartsua beharrezkoa da, ildo politiko definituarekin eta gazte independentistak askapen prozesura batzeko balioko duena. Era berean antolakundearen bi konpromiso nagusiak berretsi dituzte. Gazteriarekikoa eta Euskal Herriarekikoa, hain zuzen ere. Hala, nabarmendu dute, ez dutela etxiko Euskal Herria askatasunera eraman eta gazteria duintasunez bizi arte. Horretarako antolakundea indartu beharra dagoela azpimarratu dute egungo erronkei erantzuteko gaitasuna izango duen egitura eraikiz. Azkenik, argi utzi dute garaiak borroka eskatzen duela eta Euskal Herri aske, sozialista, feminista eta euskaldunaren alde lanean jarraituko dutela. Urtero gisa, festa eta euskaraz ikasteko eskubidearen aldeko aldarrikapena uztartu zituzten atzokoan, Senpereko lakuan, aurtengo Herriurratsen. Eguraldia lagun izan zuten goizean zehar Ipar Euskal Herriko ikastolen jaian, ezordea arratsaldean, jenderen aldarte aldiz, egun osoan zehar izan zen bizigarri. Milaka euskaltzale batu dira gaur Senperen Herriurratsen Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko jaian. Goizean, eguzkia lagun, milaka euskaltzale bertaratu dira hemen Senpereko lakuaren ertzean antolatutako 7 guneetan. Arratsaldean lertutako ekaitzak ez du festa eta aldarrikapen giroa eten, eta askotariko ekitaldiez gozatzeko aukera izan da bertan. Geroa eraikiz laku bat horroka lelopean ospatu dute jaia, eta hain zuzen, horro ozenak nagusitu dira Senperen. Baliabide gehiago eskatu dituzte Ipar Euskal Herriko ikastolentzat, eta azterketak euskaraz egin ahal izateko eskubidea aldarrikatu dute Etxepare Lizeoko ikasleek. Ikasle batzuk ere desobedentziara joanen gara, matematikako froga euskaraz konposatuz eta horretarako denen sustengua behar dugu eta badakigu erakasleak eta gurasoak gure babesteko eta hor direla gure atzean daudela eta indarra emaiten du horret. Parisi presioa egitea da helburua eta horretarako mobilizazio soziala zein instituzionala uztartuko dituzte. Peio Dufo, EH Baiko diputatuak adierazi du hezkuntza ministeritzarekin elkartuko direla 10 egun barru gaia hitz egiteko. Hezkuntza ministeritza etorriko zaigu 10 egun barne hortaz hitz egiteko. Baso euskaraz eta azterketak euskaraz eta tokiko hezkuntzetan. Gaur egun behar duguna ez da salbuespen bat. Gaur egun behar duguna da kuadro bat. Hori main gainean eman genuen Parisen, pentsatzen genuen entzunak ginela. Eta orain arte emaitzaz dugu hor, orain segituko dugu borroka hortan. Iragarri dute manifestazio egingo dutela ekainaren 6an Bordeleko erretoretzaren aurrean. Eta euskaltzale guztiei bertaratzeko deia egin diete, euskarak bizi duen inboluzioari aurre egiteko. Irudietan ikusi berri dugun bezala, ehundaka eta ehundaka pertsona gerturatu ziren atzo Senperera, Herriurrats ospatzera. Hauxe 11 kontatutakoa. Ipar Euskal Herriko ikastolen deialdiari erantzunez, milaka euskaltzale batu dira gaur igande honetan, hemen Senpereko lakuaren inguruan, eta horietako batzekin hitz egiteko aukera izan dugu. Tolosatik. Horretatik. Oiartzundik. Endaiatik. Aboñotik. Bueno, urteroko buelta itea ez, beti laguntzeko euskeran aldetazea, eta egin doa zen korrika eta pesaka hanje dualde aldea. Parranda bota, lagundu, euskarari lagundu, zehazkari lagundu eta zienfinan hori. Lagundu. Bueno, urtea dara magu etortzen, guretza da urteroko bisita. Eta orain gaina, Ipar Euskal Herrian dagoen dinamika euskaltzaleak eta dagoen egoeran,
oso interesgarria iruditzen zaigu etortzea. Gaur kuadrian etorri gara, korrikako hainbat kide, eta plana egunaz gozatu, babes adierazi, euskara erdigunera ekarri eta aldala egun poli bat igaro. Pesta pixka baten egitera, ikastolen sustenguz. Ikastolako ikasle uiak izanki biak ere. Ia zen urtero etortzen gara gure ikastolaren festa delako. Eta gaurkoan, plan nahiko lasaiakin, lakoari buelta bat eman eta kontzertu batzuetara joan eta ian arratsaldeko elkarretaratzera ere bostetan. Basoa euskaraz aldekoa. Iparraldeak lezio txiki bat ematen nahi digute nola, euskararen indarra eta hori oso importantea. Eta hezkuntzan, gehien bat gazteek, euskaraz beren bizitza aurre ateatzea, guretzat oso garrantzitsua da. Iparraldekoa da, txapo. Beharra daukate, horren beharra daukate. Bai. Horren zehazkari lagundu, baixoari euskaraz bultzatu eta lortzen duten, zerbait. Pozgarria da hemen ere zenbat gazte eta belaunaldi berriak ze gogotzu datozen, basoa euskaraz aldarrikatuz, aste hon ikusi doguz eta gu eurekin. Naiz da ikasle horiak izan, haiekin gaudela eta euskaraz bizi arte hortaz egituko dugula. Eta horten bereziki etorri gira ikasleak sustengatzeko desobedientzia ekintza oso polita badoaztelako egiterat, hau da, azterketak euskaraz pasako dituztelako, eta hemen gira atxaldeko bostetan sustengoa erakusteko ikaslei. Haiekin gaudela bogokan, eta konda dezatela gurekin, azterketak euskaraz lor ditzagun. Milaka lagunek manifestazioa egin dute larunbat honetan Bilbon, euskaraz bizitzeko eta lan egiteko eskubidearen alde lelopean. Elak, labek eta esteilasek deituta, euskara eta gaztelania parekatzeko beharra aldarrikatu dute lan esparruan. Euskaraz bizitzeko eta lan egiteko eskubidearen alde hartu dituzte Bilboko kaleak milaka lagunek larunbat honetan. Elak, labek eta esteilasek deitutako manifestazio honetan euskararen eta gaztelaniaren estatusak parekatzeko beharra aldarrikatu dute. Deitzaileek mobilizazioaren hasieran hartu dute hitza. Mitxel Lakuntzak Elako idazkari nagusiak nabarmendu du, bi hizkuntza ofizial egon arren euskaraz bizitzea eta lan egitea ezinezkoa dela. Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak argi utzi du euskaraz bizi ahal izateko baldintza errealak, materialak eta politikoak sortu behar direla. Bestalde Garbiñe Aranburu Labeko koordinatzaile orokorrak ausardia politikoa eskatu die alderdiei. Euskararen egoera larria da eta babesteko neurriak behar dira. Euskerak ofiziala izan behar du Euskal Herri osoan. Eta eaen, euskara eta gaztelania errealki ofizial izan daitezen lege aldaketak behar dira. Enplegu publikoan lan egiteko, euskara eta gaztelaniaren exigentzia maila parekatu egin behar da. Bilboko kaleak zeharkatu ondoren Peio Igeregi Elako euskara arduradunak hartu du hitza. Hark gogora ekarri du 1911an euskal sindikalismo abertzalearen lehen mobilizazioa izan zela, eta orduko giroa eta larun batekoa alderatu ditu. Era berean euskaltzaleen kriminalizazioa salatu du. Korrikako mezugileek jasotako gorroto oldarraldia adibide gisa jarriz. Amaitzeko Euskal Herrian euskaraz kantuarekin eman diote itxiera ekitaldiari. Giroaz nahasia dago Nafarroako hezkuntza sisteman, pasaden apirilaren 21ean hezkuntza departamentuak datorren ikasturterako 33 ikasgela itxiko zituela jakinarazi zuen 14 itunpeko zentroetan eta 19 sare publikoan. Sistema publiko horri dagokionez erabakia atzera bota zuen Jimeno buru duen departamentuak, ez ordea itunpekoen kasuan. Eta erabaki honek euskarazko irakaskuntzan izango duen eragina izpide, honi buruz hitz egiteko gonbita luzatu diogu gaurkoan, Josu Reparaz, Nafarroko ikastolen elkarteko zuzendariari. Eguerdion, Josu. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Eguerdion zei ere. Eguerdion. Esan duen bezala, behintzat edabideok eta gizarteak apirilaren 21ean izan genuen Nafarroko hezkuntza departamentuaren erabaki honen berri. Noiz eta nola enteratu zineten edo izan zenuten zuek honen berri? Aurten tokatzen zen hurrengo 4 urteetarako gela itunduen berritze prozesua abian jartzea. Horretarako beti deitzen da itunen batzordea deitzen dena eta hor hartzen dira erabakiak. Orduan izan genuen bilera horretarako deialdia, baina ez genuen jaso, zein izango zen bilera horretan tratatuko ziren gaiak eta baita ere zein izango zen hezkuntza departamentuaren proposamena.
Bilera hori izan, baino ordu gutxi batzu lehenago, jakin genuen zein zen departamentuaren asmoa gela itunduekiko, eta hori izan zen gure hasierako sorpresa ikusi genuenean zein zen proposamena. Proposamen honek uzten zituen 6 ikastola gela bat gutxiagorekin, eta larriagoa zena hurrengo 4 urteetarako, hori zelako berritze prozesuak markatzen zuena, hurrengo 4 urteetarako honek hori zebera islatuko zuela, ez? Hurrengo 4 urteetan gela horiek progresiboki jeisten edo izten joango zela departamentua. Bilera izan zen, bere erabakia, etzen egon inolako elkarrizketarako aukerarik, izan zen alde bakarrez hartutako erabaki bat, eta horrek eragin zuen, azteko harridura, ez genuelako espero inola ere, ez dugulako izan horrelako ikasle jaitsierarik, harridura, haserrea, eta egia da, erabaki hori hartu bezain pronto, ikastolen elkartean martxan jarri ginela, eta abiatu genituen hainbat hainbat lan hildo, egoera horri aurre egiteko eta altzen neurrian Hezkuntza Departamentuak bertan bera zezan gure ustez erabat arbitrarioa zen talde bakarrekoa zen erabaki hori. Oraintxe esaten ari zinen horren harira, Hezkuntza Departamentuaren erabaki honek alde batetik nola eragingo die ikastolei edo nola eragingo die zuei, eta bestalde, ikastoletan aurrak matrikulatzeko autua egin nahi duten familia horiei. Garbi dago, eta hasieratik horrela defendatu dugu ikastolen elkartetik, erabaki honek euskararen aurkako eraso bat suposatzen du Nafarroan. Honek suposatzen duelako euskara eta euskal kultura lantzen diren espazio batzuk ixtea, bai hurrengo urterako eta bai datozen urteetarako ere. Horrek suposatzen du euskararekin, euskal kulturarekin aspaldian lanean ari diren irakasle batzuen lana ere kolokan jartzea eta erabakia mantenduz gero galtzea, eta horrek suposatzen du benetan, euskararekin konpromiso irmoa duten profesional gutxiago izatea Nafarroan. Ikastolak gara Nafarroan, hori komunitate osoa josten dugunak euskarazko irakaskuntzaren bidez, oraindik ere administrazioa iristen ez den toki askotan, uste dugu honek kaltetzen duela Nafarroako ikastolen sarea, kaltetzen duela Nafarroako hezkuntza sistema osoa, eta noski kaltetzen duela euskararen biziraupena, euskararen normalizazioa Nafarro osoan. Hezkuntza Departamentutik luzatu duten argudioa, ikasgeleen itxiera hau nolabait justifikatzeko edo, izan dela jaiotza tasak behera egin duen hori, aur gutxiago daudela egun, eta badu oinarririk beraien argudio horrek beren erabakiari dagokienez? Garbi dago jaiotze tasaren jaitsiera evidentzia bat dela, hori deno gara horren lekuko, baditugu Nafarroan hori ez, mediaz aparte jaiotze tasa oso txikia duten herriak eta eskualdeak. Nafarroko ikastolak ez daude kokatuta estrategikoki hor biztanlego asko dagoen tokietan, baizik eta kokatuta daude Euskal Herriko mapa oso bat irudikatuz, eta horregatik askotan gaude landa eremuetan, bai Zangotzan, Irunberrin, Lodosan, Bianan, horietako asko dira landa eremuak. Beraz, horren kontziente bagara. Baina garbi dago, erabaki honen atzean ez dagoela hori bakarrik, eskatzen ari garen gela hauek mantentzea da nahikoa ikasle dutelako horretarako. Badaude ratio desberdinak Nafarroan, bat dira horrelako ez, Iruña eta Iruña inguruko ikastetxeetarako badago ratio bat, eta beste bat gainerako Nafarroako eskualde guztietarako. Eta aplikatuz gero ikastetxe publikoetan erabiltzen diren ratio berdinak, gela guztiak irekita mantentzeko argudioak ditugu, nahikoa ikasle ditugulako. Horregatik, hasieratik defendatu dugu, guk ez diogula eskatzen Hezkuntza Departamentuari privilegiorik, eskatzen diogula berdintasunez jokatzea. Gure ikasleak, beste ikasle guztia bezala, eskubide berdinak izan beharko lituzketelako. Eta garbi daukago baita ere,
ratioak oso neurri garrantzitsua direla kalitateari erantzuteko eta baita ere aniztasunaren trataerari. Beraz, horregatik defendatzen dugu guk gela hauek irekita mantentzea. Eta noiz eta kontseilariak esan duen zenbaitetan suposatuko lukeela gela hutsak ituntzea, hori ez da egia, gure kasuan eskatzen ditugun gela guzti hauek nahikoa ikasle daukate ratio berdin bat aplikatuz irekita mantentzeko. Gainera, honi lotuta ere, hasiera batean 33 ikasgela ixteko jakinarazpen egin bazuen ere, sare publikoari dagokionez, atzera bota zuen departamentuak erabakia, beraz horrek agian, behintzat eztabaida publikoan kolokan jar dezake argudioa jaiotza tasaren jetxiera dela, ezta? Horrela da, hasteko oso deigarria izan zen, departamentutik eztabaida hau planteatzea, zelako ez bakarrik itundua, baizik eta baita ere publikoak, nik uste dut eztabaida horrek bazuela atzetik beste asmo bat, eta garbi geratu dena da baita ere nolabait irizpide horien ahultasuna. Egun batetan irizpide hori berdina zen, bi sareetarako irizpide berdina zen, eta gau bat baino etxe pasatu tartean, eta hurrengo gunean ezinezkoa zena posible izan zen sare publikoan, eta hemen aitortu behar dugu ikastolentzat pozgarria dela, noski, sare itunduko etatik aparte, gelak irekitzea, eta guk beti txalotu dugu, departamentuak, gela publikoak irekita mantentzeko apostua egina. Hori guk beti modu positiboan baloratu dugu, baina bai eskatzen dugu gu ere irizpide berdinaz tratatuak izatea. Aipatu duzuzuk ere Euskararen aurkako erabaki bezala ere uler daitekela Hezkuntza Departamentuak esandakoa, aurretik sare publikoari dagokionez ere ia ikasgelen erdiak D ereduari egokitutakoak ziren, zuen 6 ikasgelez gain, beraz hortik ere joan zitekeen erabaki agian. Garbi dago, naiz eta esan, ez dagoela Euskararen aurkako inongo erasorik, gero praktikan ikusten genuen datuak ezo genituela, eragiten ziola neurri honek modu oso berezian, bai ikastolen ereduko gelei eta baita ere D ereduko publikoi, hoi ez ziren kaltetuenak. Uste dugu, Nafarroan Euskara dagoela, ez dakitez, oso goera berezian behar duela arreta berezi bat, eta behar duela mimoz tratatua izateko bere normaltasun eman dadin, eta justo hartzen diren erabakiak hori errespetatu, hori sustatu ordez direla aurkakoak, ez? Gelak ixtearena eta Euskarari espazioak kentzearena. Erabakia komunikatu zutenetik izan duzue hartu emanik Hezkuntza Departamentuarekin, zer kontatu dizuete? Bueno, egia da hasieratik erabaki hau alde bakarrez hartu dutela, ez da egon inongo aukerarik proposamenak luzatzeko eztabaidarako, bai egon ginen mobilizazioak hasi ziren egunean bertan kontseilariarekin eta bere gabinetearekin, egon ginen ikastolen elkarteko lehendakaria eta biok, hor jakinarazi genion leialtasunez zein izango zen gure jokamoldea erabaki honen ondoren, maila ezberdinean, bai maila politikoan, bai maila juridikoan, bai maila komunikatiboan, bai maila sozialean, horren berri eman genion, eta, bainatzen egon berain aldetik, inongo aukerarik gelen itxiera hau ekiditeko. Eta egoera horrelakoa izan da, legegintzaldi guzti honetan, harremana berdina izan da departamentuarekin, alde bakarreko erabakiak izan dira gehientsuenak? Bai, egia da, naiz eta adirazi diguten, beti dagoela borondatea komunikatzeko, akordioetara iristeko, egia da praktikan funtzionatu dugula beti modu honetan, erabakiak alde bakarrez hartu dira, eta nik uste dut hori izan dela dinamika bereziki legealdi honetan. Hezkuntza Departamentutik kanpo Nafarroako gobernuko beste alorretako norbait edo beste alor batzuk gerturatu zaizkizu edo harremana ezberdina izan daiteke Nafarroako gobernuko beste talde edo alorrekin?
Bai, egia da, ikastolen elkarteak jaso duela babes oso handia beste alderdi politiko batzuen aldetik, gobernua sostengatzen duen Geroa Bairen aldeko jarrera oso positiboa izan da, proposatu zuen horrelako mozio bat parlamentuan egoera hau egoera honekin atzera egin zezaten, proposamen horrek eduki zuen hori bi alderdiren ezik beste guztien babesa. EH Bildurekin ere harremana izan dugu, beraiek publikoki adierazi dute, beraiek defendatzen dutela bai sare publikoa eta bai ikastolak egiten duten lanagatik Nafarroan eta Euskal Herrian kokatuta dagoen sare bat garelako. Orduan bai jaso dugu bi alderdi hauen babesa, egia da baita ere, gero eskuin muturrean dauden beste alderdi batzuk ere babesa eman diotela ez ikastolen elkarteari, baizik eta sare itunduan dauden beste ikastetxeei, orduan interlokuzio politikoa bai egon da, uste dugu orain ari direla jokatzen, partida honen azkenengo elementuak, eta ikusiko dugu zer ematen duen. Elkarrizketari amaiera emateko egoerak berdin jarraituko balu, zeintzuk izango lirateke hemendik aurrera emango zenituzketen pausoak edo hartuko zenituzketen erabakiak? Bueno, aste honetan, esan dudan bezala, gaude maila politikoan zer gertatzen den horren zai gaude. Hori ostegunean izango da, eta UPN-ren lege proposamen honek aurrera egiten badu, hor aldatuko dira joku arauak, eta horren baitan, gertatzen den horren baitan, eta aste honetan zehar egon daitezkeen negoziazio politikoen ondoren erabakiko dugu zer egin aurrerantzean. Ez dut aipatu, egoera hau ja juridikoki lantzen ari gara, maiatzaren zazpian ez bana oker bukatzen zen epea, Auzitegi Gorenaren aurrean, TSJ-aren aurrean helegitea jartzeko, urratzen direlako oinarrizko eskubideak, horiek kaso guzti hauetan jarrita daude, beraz honek aurrera egingo du, bide juridikoak bere bidea egingo du, eta horrek ere, ikusiko dugu ze ondorio ekar ditzakeen. Helegite guzti hauetan, arrazoizko gai kontua hori da, eta bai, Lizarrako kasuan, eskatu ditugu baita ere neurri kautelarrak, ze hor, hori ez, familia hauek ez dute ikastola ez den beste aukerarik nahi, beraz, ikastolan jarraitu ahal izateko, eskatu dira neurri kautelarrak. Beraz, momentu honetan, komunikatiboki zer egingo dugun aurrerantzean oraindik erabaki gabe dago, elkartzen gara artezkaritza batzordea eta komunikazio batzordea finkatzeko zeintzuk izango diren hurrengo urratsak, hori ez daukagu eginda, pixka bat gaudelako aste honetan gertatzen denaren zain. Erabaki edo gertaliteken guzti horren inguruan adi egongo gara datozen egunetan eta asteetan ere, Josu Reparaz, mila esker gurekin hitz egiteko tartea hau hartzeagatik. Mila esker zuei ere. Mila esker. Ona arte iritsi da astelehen honetako albistegia, Sugramaz taldearen Lubaki Izakiak abestiarekin amaituko dugu gaurkoan saioa. Informazioa zabaldu nahi baduzue gogoratu, Hamaikaren webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezuela. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan.